bandare saiak aurkeztu du. Bueno, hasiko azaltzen zen Eusko Jaurlaritza, eta Eusko Jaurlaritza da Euskadiko Gobernu Zentrala. Horren egoitza nagusia, Julianenea dauko, dagoela Gasteizen, eta honek hainbazan dauzka. Osea, lokan funtzio ezberdinentzat bereziki egin da. Eta horren adibidatzu Eustat, Emakunde, Euskalmet, dauko 1000 adibide desberdin jartzeko. Bueno, Eusko Jaurlaritzak aditzen da Euskal Autonomia Erkidego osoan, da Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia. Bueno, ogasuna eta finantzak dira Euskal Autonomia Erkidegoko ekonomia administratzen daben enpresei pesa kobra eta horren arduratzen den zail bat da. Bueno, Euskal Autonomia Erkidego dauzka diru sarrerak eta diru interak, eta honen lortzen die batez be besetik, IRPF-etik, zera berezitatik, honek pertsona berezi batzuk sortza jakuena, eta azkartzetatik. Eta diru hau zera gastatzen da, osasunaren saian, irakaskuntzan, eskola publikoak eta beste laguntzak egiten, segurtasuna, ertzaina eta abar, eta azpiegitura eta garraioetan, bidiak, trenak, eta abestatzetan. Bueno, ekonomiak gartunan eta berakortasuna da Euskadiko industriaren segurtasunan energiaren eta ematerien eta lurradiko lehiakortasunan aldaketaren, merkataritzaren eta turismoaren, nazioarteko batutaren, merkataritzaren zarratzaren, garapen armatzen zaila da. Eta honi dauzka hainbat departamentu diela EBE, diela Euskal Energiaren erakundea, SPRI, diela Eusko Jaurlaritzako Enpresa Garapena eta Euskal Agentzia, eta azkena ELIKA, Nekazaritzako Liga B, Segurtasuneko Euskal Liga. Herri administrazioa eta justizia da herri barneko ekonomia administratzen duen indar bat, eta herri horretak behar duten laguntzen, frogak kobratzen eta ordenan publikoa zaintzen duen ertzainak eta herria segurtasuna bermatzen du. Honen departamentuak dira justizia, berrikuntza publikoa, funtzio publikoa, administrazioaren zentroak eta tokia araubidea. Ingurumena eta lurralde politika, lurraldea eta itsasertza antolatzen, ingurumenaren egoera kontrolatzen, uren kudeaketa parte hartzen, adibidez bideak eta urrestaketan besteak beste, horretaz gain, urreko eta airetzako mugimendue arduratzen, adibidez trenbideak, bidesariak eta bestelako garraioak eramaten dituen Eusko Jaurlaritzaren saila da. Departamentu honetan ingurumena bideak eta urrestaketak, trenbideak, baliabide naturalak antolatzea eta natura zaintzea, lurralde eta eraikuntza zaintzea. Erakunde autonomiadunak euren kabuz erabakitzeko ahalmena duten erakundeak dira. Hau da, haien kabuz autonomiarekin erabakitzeko ahalmena dutena adibidez udalerriak. Departamentua Emakunde, Eustat, AB, Deiaren Euskal Agentzia, Osalan, IBA, Kontsumidore, Kontsumoko Euskal Instituzioa, Lanbide, Polizia eta Larrialdiak, diru laguntzak eta bekak, administrazio kontratazioa, Estatistika Sail Ofiziala, EHAA, Enplegu Publikoa, Artxibo Nagusia, Liburutegi Nagusia, Albitatzenak, Elbideen Bida eta Esteka.
Segurtasuna Eusko Jaurlaritzak gizartearen babeserako eskaintzen duen babesa da. Hauteskunde administrazioa, babes zibila eta larrialdiak, Euskal Autonomia Erkidegoko errepide trafiko polizia, departamentua ertzaintza, arkaute ertzain eskola barne, trafikoa, larrialdiei aurre egiteko bitartekoak, hauteskundeak, udaltzaingoa, jokoa eta ikuskizuna, eta Euskalmet, Euskal Meteorologia Agentzia. Guaiago ondoriorokor batera, izan dela, zergak ez bazien kobratzen, gure gizarteak ez bala berdinpuzenoko, zerbitzu guztiak pribatuak izango ziren, eta bakarrik dirua daukan jendeak eta ekonomikoki albide duen jendeak, bakarrik aldatzitzuela zerbitzu horrekoki. Eta honen bestez pentsatzen jaguri, zergak kobratzea gizarte moderno bat dela lehenengo gauzan egiteko bat. Hau izan da gehar eskurik.